Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurko gonbidatua Joseba Otano izango da, administrazioan euskaraz taldeko kidea. Dena den, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1878ko maiatzaren 26ean Isadora Duncan dantzari estatubatuarra jaio zen. Horretaz gain, maiatzaren 26ean ere, 1940 urtean, Bigarren Mundu Gerran, Dunkerkeko bataila izan zen Frantzian. Bestalde, 9 urte beranduago, 1949ko maiatzaren 26ean, Ward Cunningham estatubatuar programatzailea eta lehen wikiaren sortzailea jaio zen. Eta azkenik, gaurko egunez, baina 1949an, Raimundo Amador musikaria jaio zen. Jarrai dezagun gaurko lerroburuekin. Berrogeita 12 koronavirus kasu berri atzeman dituzte Nafarroan azken egunean, noainen 5 kasu erregistratu dira. Nafarroak funtsezko profesionalen immunizazioa itxiko du ekainean eta biztanleriaren adinaren araberako txertaketaren aurreikuspenari eutsiko dio. Txibite lehendakariak Nafarroa hobea lortzeko gizarte gisa batera lan egiteko beharra aitortu du Carlos Hirugarrenaren prestuaren gurutzen emate ekitaldian. ELA sindikatuak elkartaratzea egin du Iruñan, Nafarroko gobernuak UGT eta Komisiones Obreras sustatzeko erregimeneko irizpide antidemokratikoak berreskuratu dituela salatzeko. Iruñeko udalak klimaren aldeko tokiko jardunbide egokiendako saria jaso du Espainiako udalerrien eta probintzien federazioak emana, hirian ziklisten mugikortasuna sustatzeagatik. Doneiakue bidea egin duten atzerritarren 86ak segurutzat jotzen du eta 82 berriz ere bueltatuko da. Nafarroko gobernuak eta Iruñeko udalak kalitate handiko eta doitasunezko kartografia eguneratua egingo dute. Nafarroko gobernuak 20.000 euroko diru laguntzak eskainiko ditu euskara ikasten ari diren helduentzako. Ollo Kontseilariak Bigarren Mundu Gerrako defentsa azpiegiturei buruzko erakusketa inauguratu du. Nafarroko lehenbiziko liburu azoka maiatzaren 28tik ekainaren 6ra izango da. FEM kultur zikloaren barne emakume amantaldunak izenburupeko literatur sormen tailerra Kondestableko Zibiboxan maiatzako 27an arratsaldeko 6retatik aintzinera. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, Antxoaingo Loza kulturgunean Xabi Flamarike ipuin kontalariaren bi saio izanen dira, lehenengoa arratsaldeko 5:30 3 eta 5 urte bitarteko haurrentzat, eta bigarrena arratsaldeko 6ak eta 4 6 eta 12 urte bitartekoentzat. Bihar bestalde, Barañaingo liburutegian Izaskun Mujika ipuin kontalaria egonen da, koloretako ipuinak saioa eskaintzen arratsaldeko 6etatik aurrera. Gainera, bihar ere, arratsaldeko 7:30 Hil kanpaiak filmaren emanaldia eta solasaldia izanen dira Nafarroako Filmotekan Imanol Raiorekin. Egun eta ordu berean, biharko 7:30 Golen Baionan Maili Barberren Urpean Lurra film emanaldia eginen dute Ekozineren barnean. Eta ostegunarekin bukatzeko, Maria Ribero eta Tribu Bandak Parentesiak kontzertua eskainiko dute Oko Andre Maria plazan arratsaldeko 7:30 aurrera. Ostiralean bestalde, Rafa Ruedaren kontzertua egonen da arratsaldeko 7etan Katakraken. Ostiralean ere, Txuma Flamarikeren kontzertua egongo da arratsaldeko 8etan Burlatako kulturetxean. Larunbatean, goizeko 10etan David Castrilloren eskutik neurohezkuntza tailerra eginen dute Kaldereria 11an. Horretaz gain, larunbateko goizeko 12etan eta 3 urtetik gorako haurrentzat ipuin kantariak izanen dira Zabalguneko Zibiboxean. Musa Sifusasek kontatu ala kantatu hasieratik abiatu ikuskizuna eskainiko dute. Larunbatean ere eta goizeko 12etan baita ere, Atxepatik Aunitzurtez kontzertua eskainiko du Katakraken. Horretaz gain, larunbat arratsaldean 5:30 Monotipia sormen lantegia eginen dute Sanduzelaiko Zibiboxean 6 eta 11 urte bitarteko haurrentzat, eta sarrerak 2 euroko prezioa izanen du. Larunbatarekin jarraituz, arratsaldeko 6etan
Musas y Fusasek ipuin kantariak eskainiko ditu Milagrosako Zibiboxean 3 urtetik gorako haurrentzat. Larunbatean, arratsaldeko 7etan ez dok ero antzezlanaz gozatzeko aukera izanen da Atarrabiako kulturetxean. Eta azkenik, larunbatean, Afuren kontzertu egongo da arratsaldeko 7etan Barañaingo kulturetxean. Pasa gaitezen orain gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra, konfinatzen diren Nafarroako udalerriek berriz ere etxeratze ordua izanen dutela da. Argazkian, Kasedako krimenaren epaiketan nabarmentzen du. Horretaz gain, Nafarroa eta Euskal Autonomia Erkidegoa biktimen arretan eskutik joango direla aipatzen du. Baita, koek erteak aldaketarik egin gabe mantentzaren alde egin duela ere. Bestalde, parke fotovoltaikoek lurzoru emankorrik ez okupatzeko eskatu dutela ere jasotzen du Notiziasek gaurko azalean. Gainera, ferialariek Iruñeko auzoetan barrakak jarri nahi dituztela jakinarazten du. Eta nobatadak egiteak unibertsitate publikoetatik kanporatzea ekarriko duela ere azpimarratzen du. Gai aldatuz, adingabeei apustuak egitea galarazteko tabernek makinak itzaliko dituztela jakinarazten du. Kiroletan, Aspil salbatu egin dela jasotzen du, eta Xota oraindik ere promozioagatik mehatxupean dagoela. Bukatzeko, Osasuna, Monkaiolari eskaintza berria egin ondoren baikor dagoela nabarmentzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, Nafarroak murrizketak arintzen jarraituko du, baina pixkanaka eta kontrolak eginez. Argazkiaren bitartez, Iruñean, patinete eta bizikletei 1000 isun jarri zaizkiela jakinarazten du. Gainera, Nafarroako errepideetan, kontrako noranzkoan 11 gidari atzeman direla ere jasotzen du azalean. Horretaz gain, Nafarroak ikastetxeetatik 300 metrora apustuak egiteko lokalak irekitzea debekatu egingo duela azpimarratzen du. Bestalde, Kasedako krimen hirukoitzaren autoria aitak bere gain hartu duela aipatzen du. Kirolari dagokionez, anaitasunan Areto futboleko derbia berdinduta geratu dela jakinarazten du. Gai aldatuz, ostiral honetan, Nafarroako liburuaren lehen azoka hasiko dela ere nabarmentzen du egunkari honek. Eta, amaitzeko, talde inbertitzaile batek Tuterako zezen plazan erabilera anitzeko pabilloi bat proposatu duela jasotzen du azalean. Gararen azala aztertzera pasako gara orain. Titularra, Parisen bakerako egiteke dauden lanak betetzeko deia egin dutela da. Argazkiaren bidez, Floyden urteurrenean poliziaren erreforma eskatzen dutela erakusten du. Horretaz gain, lakuak fiskaltzari ernaiko kartelak eta pintadak bidali dizkiola jakinarazten du, gorroto delituagatik. Bestalde, EAJak Azpeitiko alkatetzari egindako eraso instituzionala ere azpimarratzen du azalak. Gai aldatuz, Ameriketako Estatu Batuak Israelgo erasoa laguntzen eta Abbas erreskatatzen saiatzen dela ere jasotzen du garak. Eta azkenik, gaur egungo hornidura erritmoan, pautak AstraZenecaz osa litezkeela iragartzen du egunkari honek. Berriarekin jarrai dezagun. Titularrak jasotzen duenez, alde bakarreko bidea ahitua dela esan du Urrutikoetxeak parlamentuan. Argazkian, Al-Assad indartzeko bozak nabarmentzen ditu. Bestalde, Korrugadosen aferak erakunden arteko haserrea sortu duela jakinarazten du. Horretaz gain, Jaurlaritzak ernaik ertzaintzaren aurka gorroto deliturik egin ote duen ikertzeko eskatu duela ere jasotzen du azalean. Eta amaitzeko, Frantziako gobernuak hizkuntza gutxituen epaia aztertzeko batzorde bat sortuko duela jakinarazten du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, atzo, uztailaren 29tik astearte bateko daturik onenak erregistratu zirela da. Gainera, txertorako deitzen gaituztenean oporretan bagaude, posta elektronikoz edo telefonoz jakinarazi beharko dugula ere nabarmentzen du komunikabide honek. Eta azkenik, Labek, PSNek eta Geroabaik haiek kontratazio publikorako batzordetik kanpo uztea erabaki dutela salatu duela ere azpimarratzen du. Gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikusten jarraituko dugu. Gaur, udaberriko eguraldi eguzkitsua izango dugu. Tenperaturak igotzen jarraituko du eta ia leku gehienetan 20 graduak gaindituko dira. Agian kostaldean ez, brisa ibiliko delako.
Zerua erdi mailako hodeiekin eta goi-hodeiekin tarteka zuriska ikusiko da, eta arratsaldean baliteke barnealdean bero-hodei batzuk garatzea. Haizea aldakor eta ahul ibiliko da, eta arratsaldean kostaldean brisa ibiliko da. Bihar, ostegunean, udako itxura hartuko du eguraldiak. Tenperaturan nabarmen igoko da eta bero egingo du zenbait lekutan, nahiz eta balioak ez izan oso altuak. Tenperatura maksimoak 25 eta 30 gradu artekoak izango dira. Zerua hodei gutxirekin egongo da, goi-hodei batzuk soilik agertuko dira. Eta ekialdeko haize suabea ibiliko da. Orain, administrazioan euskaraz taldeko Joseba Otano dugu gurekin, platoan. Kaixo, Joseba? Egunon. Zer moduz? Ongi. Lan askorekin, ez? Beti zuek. Izugarri. Beti aldatu dira gobernuak eta beti lan bera. Gobernuak naiz eta gobernuak aldatu, euskararen egoera oraindik ez da oso... Beti nahiko txarra Nafarroan, bai. Bueno, eta Nafarroatik kanpo adibidez, ez? Asko entzun zen ere, Irunen gertatu zena udaltzaingoaren postu horiekin, ez? Zutela euskara baloratu nahi. Bueno, ikusten da Gipuzkoan ere arazoa daudela, ez? Eta nolabait pentsatzen da gauza batzu finkatuta daudela, baina ez da horrela. Ez da horrela eta beti dago arriskua. Bueno, eta gainera arriskua bihurtzen da, gero benetakoa, ez? Dena den, Irungo kasuan bai asko mugitu dela, ez, kontua? Bueno, protestak izan dira, berelaz egin da elkarretaratzea, baina, oso masiboa zen izan. Kontua da, ea zerbait antolatzen duten hemendik aurrera horren aurka. Baina, zerbait egin da, bederen, hori bai. Eta hemen Nafarroan? Ez. Ematen du euskalgintza desagertuta dagoela Nafarroatik. Hemen ere ez, Iruñerriko zenbait udaletxetan ez dute euskara baloratzen edo meritu gisa ere hartzen lanpostutarako? Puntuatu egiten da askotan, eta askotan eskatu ere egiten da, baina orain hasi dira Nafarroako administrazio auzitegikoak horren aurka, doktrina aldatzen ari dira, eta beretan orain arte egin den lan guztia pikutara joateko arrisku handia eta benetakoa dago, ez? Eta zer da Nafarroako administrazio auzitegi hau? Hori da diputazioaren organo bat, nolabait udalen jarduna kontrolatzen duena. Udalak hartzen badu erabaki bat edo zein udalerriko biztanle batek, auzokide izan behar da, aukera dauka errekurritzeko, dohainik da, eta funtzionatzen du epaitegi bat izango balitz bezala, ez? Organo administratiboa da, baina nolabait funtzio judiziala egiten du udalei dagokienez, ez? Gero erabakiak errekurri daitezke auzitegietan, ez? Orduan zer ari da gertatzen honekin? Erabaki dutela, euskara puntuatu behar dela modu arrazionalean, justifikatuan, txostena behar direla, eta horren arte egin dena pikutara bidaltzen ari dira. Eta gainera, lehen ez zuten jokatzen horrela. Lehen baldin bazen ordenantza bat eta erraten bazuen euskara honeko bosta puntuatu behar dela, hori betetzen ez bazen, egiten zenuen errekurtso bat eta irabazten zenuen. Baina orain ez, orain erabaki dute ez, ordenantza hori irrazionala da, hori diskriminazioa sustatzen du, erdaldunekiko, eta dena pikutara joaten da. Hori da doktrina berria, orain plantilla organikoen aurka izan da, baina gero izango da deialdien aurka, ordenantzak errekorritzen badira, ia ez da beharrezkoa. Azkenean, galerazten dute aplikazio eta kitxo. Eta nun zer dela eta orain bapatean ez, aldaketa hau? Agian dena hasi zen UPNek boterea galdu zuenean. Eta orduan erabaki zuten, beste bide batetik joko dugu, eta erabiltzen dituzte epaileak, erabiltzen dute hemen Nafarroako administrazio auzitegia. Kontua da, honetan, kide batzuk euskaltzaleak badira, Eta haiei tokatzen zaienean, agian lor daiteke zerbait. Baina, ez dakit, moldatzen dira kontrola izateko eta haiei gaiak ez tokatzeko eta horrelako erabakiak hartzen dituzte.
Eta bai, orain euskara puntuatzea diskriminazioa da bestekiko eta eta doktrina berria da, Eta ez dago legeren bat... Doktrina hori bazegoen, baina ez zen horrela aplikatze. Eta ez dago legeren bat hori euskara nolabait ez bermatzeko edo laguntzeko? Bueno, euskaren legea dio adibidez egun misturako, udale badutela almena euskara eskatzeko eta euskara puntuatzeko, baina ez dute horrela aplikatze. Erraten du, hiritarrek eskuia dutela administrazioari euskara zuzentzeko, eta orduan udale badute almena, almen hori, baina haiek ulertzen dute edo interpretatzen dute, bakarrik jendea tenditzeko lanpostuetan, eta hori ahalik eta gehien murriztu egin behar da. Eta orduan lanpostu guztiak geratzen dira hor kanpo. Eta horrela da, doktrina berri horrela da. Orduan lege hori bakoitzak interpretatzen du pixkat nahi duen bezala. Bakoitzak, baina bakoitzak ez, haiek. Haiek dira euskarofobikoak. Euskaren aurkako epaileak, euskaren aurkako magistratuak, Nafarroako administrazio auzitegian, haiek aplikatzen. Haiek dute boterea eta aplikatzen dute horrela. Zuke interpretazio bat egin dezakezu, baina alferrik. Bai, egia. Niri ez naute kontutan hartuko, ez? Ez da nik ere. Eta orduan, egoera honen aurrean, zer egin beharko litzateke? Nire ustez, lehenengo Nafarroan euskalgintza antolatu gabe dago. Antolatu gabe dago, eta hori da gaitz oso handia. Zer egiten ari dira hau, eta ez dago erantzunik. Gero antolatu eta erakundeekin batera jokatu. Mobilizazioak antolatu, ekimenak pentsatu eta aurrera eraman. Elkarrekin eta gaina iraunkorrak. Ez da egiten ezer ordea. Orduan bide txarretikoaz? Oso bide txarrean. Eta horrela segituz gero ordainduko dugu. Euskara maldan bera joango da Nafarroan. Bueno, baina euskaldunek ez, honen aurrean ere zerbait egingo dute, momenturen batean? Baina horretarako antolatu behar dute. Eta momentuz ez dago mugimendurik Nafarroan, hori da kontua. Eta beste erkidegoetan bai? Beste erkidegoetan... Gehiago, bueno, dira topagunea eta horrelako organismoa, kontseilloa ere bai, kontseilloa ere badago Nafarroan. Baina ikusten da, garrantzi gehiagirik ez diola ematen, gai honi, ez du mugitzen, orain arte ez du mugitu. Bueno, hasi zuek mugitzen, Saiatzen ari gara, horrezagatik pentsatu dut, Salva telebistara joaten banaiz, gutxienez hori aldarrikatzeko izango da. Orduan nolabait ez, antolatzea eta denak elkartzea. Ja, baina egin dezakegu deia nolabait, baina ez du almenik. Ez antolatzeko, ez jendea mobilizatzeko. Eta onartu behar du, bakoitzak neurtu behar du berindarra. Eta ez pentsatu, gu jainkoak izango gara eta agian, sasatzen badu jendea, eta, mugimendu hasten bada, gehienez jota hori egin dezakegu eta nolabait egiten ari nahiz orain, baina askorako ez dugu indarrik. Baina egia da ez, orokorrean euskal gizartean nahiko mugitua dela eta antolatzeko joera hori dagoela? Iruñeko euskalgintza nolabait antolatuta dago, baina hori da Iruña maila. Eta orduan nolabaiteko indarra badu, baina Nafarro mailan horrelakorik ez dago. Eta ondoria da ez dela zer egiten. Baina ez, entzuten zaituzten eta... Hori espero dut. Hori da pixkat zuen helburu nagusia egian? Hori, mezu hori botatzeko etorri naiz batez ere. Dena den zuek bai jarraitzen dituzuela ez, salaketak egiten eta... Gutxienez bai, baina talde oso txikia gara eta ere erabat aintzindaritza eramaten dugu. Ez da erabat logikoa, baina hala da. Imaginatzen dut ez, gainera egunero sortuko dela zerbait berria, egunero epe gutxian. Euskaren aurkako gauzak iaia egunero gertatzen dira, erakunde guztietan, alderdi guztiekin iaia, bai. Orduan, modu bakarra ez, antolatzea izango litzateke, eta... Antolatzea eta pentsatzea, hau ezin dela izan, goiz batean elkarretaratze txiki bat egiteko, eta kitxo ez, izan behar da iraunkorra. Estrategia eta batez ere iraunkorra. Nahin gizartea ere ez, euskalduntzen bada, administrazioak ere nolabait alde hortara egin beharko luke ez? Gizartearen euskalduntza geldituta dago. Hori da jokoa, eskaera eta eskariaren arteko jokoa. Eta
orain egingo dira matrikulazioak, baina aterako da betikoa 130 inguru. Eta zergatik, eskaintza 130 inguru dela euskaraz eta 130 inguru erdaraz, eta horregatik ez da aurrera joaten. Orduan ezin da pentsatu, gizarte euskaldunduko da, ez, geldituta dago mugimendu hori. Eta gainera, horrelako epaiekin agian bera joango gara. Eta noiztik dago geldituta dago? Horre 130 inguru gelditu zen, nolabait eskaintza hori delako. Lehen erekitzen ziren gelak, eskolak, sartzen ginen esparru berrietan, zabaltzen zen, baina pai sortu zutenetik, arresi bat jarri zuten, eta noski hori botagabe, irakaskuntzaren bidez gehiago ez gara izango. Orduan badugu lana, asko. Lana eta arriskoa, eta gainera haiek estrategia bat daukate gure aurka, aplikatzen dute etengabe, eta nolabait administraziotik botatzen ari gara gu, botatzen ari gara haiek gu, eta panorama ez da bat ere samurra, ez? Hortan, zuek behintzat ez, jarraituko duzu, hortan? Gu bai, baina errealitatea da gure indarra nahiko mugatua dela. Orduan, indar gehiago beti hobetorriko litzateke? Laguntza gehiago. Beste batzu sartu behar dira borroka horretan. Baina kontseilua lideratu beharko luke, bai, suposatzen da horretarako dagoela, baina egin behar du. Orduan, hemendik hori da zure mezua. Bai. Ez dakit ez bukatzeko, zerbait gehiago aipatu nahiko zenukeen, ala zerbait azpimarratu agian? Agian, anekdota moduan erran dezaket, lehen alderdiek horrelako gauza salatzen zituztela, alderdi batzuek. Eta kasu honetan adibidez, oso eraso garbia izan da Uharteko udalaren aurka, Atarrabiako udalaren aurka, oso eraso garbiak, baina udalek ez dute salatu. Hor daude, gero bai, edo Etxe Bildu, horiek ez dute salatu. Eta nola jakin dugu, Navarra Sumak prentsara bidalitako uhar baten bidez, haien nolabait ospatzeko. Orduan lehen, gu salatzen genuen, eta orain Navarra Sumaren bidez jakiten dugu. Pentsa, zinolako egoera dagoen orain. Eta zer dela eta, gola? Erabat beldurtuta daudelako, alderdi guztiak. Alderdi euskaltzaleak. Omen, direnak. Beldurtuta daude. Pentsatzen dut, delitu bat egin dugu, ezile geratuko gara. Lehen salatzen zuten berehala. Orduan, haiei ere mezua? Bai, jakina. Kontraesan handia dituzte gainera, baina bai. Espero dugu egoera hobetzen joatea. Bai, baina zerbait egin beharko dugu, orain arte baino gehiago, bai. Mila esker, Joseba etortzeagatik, eta beste bat arte, espero ez dagoen hurrengoan agian albiste honen bat edo. Noizbait iritsiko dira, ez? Bai ez, beharko. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Berriobaitirekin hasiko gara. Orreaga Musika Eskolako bandak 2 kontzertu antolatu ditu ekainerako. Biak Artikaberriko plazan egingo dira, arratsaldeko 6etan, eta lehenengoa ekainaren 7an izanen da, eta ekainaren 10ean bigarrena. Gainera, eta honekin lotuta, Orreaga Musika Eskolako matrikulazioak egiteko epea zabalik da ekainaren 6 arte. 4 urtetik gorako aurrek eman dezakete izena, eta arauak, tasak eta matrikularen prozedimendua udalaren webgunean kontsulta daitezke. Eta Berriobaitirekin amaitzeko, datorren astean, Euskara zikloa ospatuko dute. Udal Kultura eta Euskara Batzordeko zinegotziek Zubiak eraikitzen leloa duen zikloa aurkeztu dute. Titulu horrek Euskaldunei zein Euskara ez dakitenei zuzendutako zikloaren espiritua simbolizatzen du. Sonakai taldearen kontzertua da ziklo honetako plater nagusia, hain zuzen ere flamenkoa euskaraz kantatzeagatik ospetsu egin dena. Talde honek duen kalitateagatik gaur egungo musikaren panoraman erreferentzialtasun handia lortu dute musikariek.
Hain zuzen ere, Sonakaik agerian uzten du musikak ez duela muga idiomatikorik. Musika kulturen eta hizkuntzen arteko zubia bihurtzen delako. Honetaz gain, eta bereziki publiko ez euskaldunari zuzendua, euskara maitatzen hasteko hitzak izeneko erakusketa antolatu da. Erakusketa honen helburua hizkuntza ezagutzen ez duten pertsonak euskarara hurbiltzea da. Hitz berezien esanahian oinarritutako ibilbide poetiko baten bidez. Aurrekoarekin batera, euskarazko jarduera ugari ere eskaintzen dira. Horien artean, nabarmentzekoa da, Oskar Estanga artistaren bertsolaritza musikatuan oinarritutako Gurerara ikuskizuna. Era berean, 2 ikus-entzunezko saio eskainiko dira. Iñaki Alforja zuzendariaren euskaraldiari buruzko Biziprest dokumentalaren aurkezpena eta euskarazko film laburren laburbira gala. Aurrei zuzenduta, alde batetik, haurrentzako jolasen 2 saio izanen dira kalean, eta bestetik, zikloari amaiera borobila emateko, Zirika Zirkus konpainiaren Hemendikara ikuskizunaren estreinaldia izanen da. Ekitaldi gehienak ekainaren 1-tik 6 bitartean ospatuko dira, eta Berriobeiti zendeako hainbat herritan egingo dira. Jarduera guztiak doakoak dira, eta informazio guztia udalaren webgunean ikus daiteke. Eguesera pasako gara. Gaur eta bihar eskubaloian jokatzeko jardunaldi irekiak egingo dira arratsaldeko 4 eta 4:00-etatik 5 eta 4:00-etara Salestarren kirol anitzeko pistan. Eta horretaz gain, euskarazko hiri-tailerretan izena emateko epea zabalik da maiatzaren 28 arte. Tailerrak goizez egingo dira ekainaren 23-tik uztailaren 2 eta abuztuaren 30-tik irailaren 3. Izen emateko prozedimendua online egin behar da eta tarifak eta bestelako informazio guztia udalaren webgunean kontsulta daiteke. Iruñearekin bukatuko dugu. Fermin Alonso proiektu estrategikoetako mugikortasuneko eta jasangarritasuneko zinegotzi ordezkariak jaso zuen aurreko ostiralean klima aldaketaren Espainiako bulegoko zuzendari nagusiaren eskutik Espainiako udalerrien eta probintzien federazioak Iruñeko udalari mugikortasunaren kudeaketa kategorian eman dion saria. Klimaren aldeko tokiko jardunbide egokiendako jasotzen duen 8. saria da eta udalari eman zaio. Besteak beste, azpiegitura ziklistak, bizikletendako aparkaleku sare segurua eta prestakuntza zein edapen jarduketak egiteagatik. Klimaren aldeko tokiko jardunbide egokiendako sariak xede dauka tokiko erakunde Espainiarretan klima aldaketa arintzeko eta hartara egokitzeko garatutako jarduketen berri ematea 2014 geroztik, eta aitortza egitea klima aldaketari aurre egiteko aleginei. Proiektuak beste zenbait jarduketaren artean azpiegitura berriak hartzen zituen. Hala nola, Sarasate pasealekuaren eta Europa plazaren arteko bidegorria, Jangoas y Miranda armada etorbide eta Baiona etorbidean barnakoa. Jarduketa horretan, aipatzekoa da haren zentraltasuna eta hiriko zirkulazio bide nagusienetako batzuetan gauzatu izana. Bizikletaren erabilera sustatzeak berekin ekarri du bideo zaintzapeko eta txandakako 6 aparkaleku estaliren sare publikoa sortzea, eta lokalak prestatzea hiriko zenbait auzotako bizilagunek bizikletak aparkatu ditzaten. Saritutako proiektuak, bestalde, Sanduzelaiko Juaristi Doktorearen kalearen eta Txantreako Laguntzako Andre Maria kalearen hirigintza eraldaketak ere jasotzen ditu. Bertan, igarobide jasangarriak sortu dira. Oinezkoen eta ziklisten mugikortasuna hobetu da, elkarbizitzarako gune berriak sortu dira eta ibilgailu pribatuen presentzia murriztu da. Aurten, asmoa da azpiegitura berriei heltzea. Hala nola, Labriteko bidegorriari eta Baiona etorbidekoaren jarraipenari, Barañainerantz. Aurreko astean aurkeztutako aurrekontu aldaketak kontuan hartu du baita ere 3 toki berritara zabaltzea aparkaleku babestuen sarea. Datozen asteetan, abian jarriko da ibilgailu elektrikoak kargatzeko sare berria eta irailean bizikleta elektriko publikoen sistema berria. Eta bestalde, udaletik jakinarazi dutenez, Doneiakue bidea egin duten atzerritarren 86%ik segurutzat jotzen du, eta 82%ik bueltatzeko asmoa du. Nabarmendu dutenez, Doneiakue bideko udalerrien elkarteak ere gainera, erromesendako 3 informazio zerbitzu esklusibo aurkeztu ditu. Frantziako bideko COVID-19 murrizketen mapa,
bidean zabalik dauden aterpetxeen mapa eta Albergues Lot proiektua. Gainera, horretaz gain, gaur Nafarroako Parlamentuan egon gara politikariei galdetuz Nafarroan euskarak hezkuntzan duen presentziari buruz. Bueno, euskaraz ikasi ahal izatearekin urrats batzuk egin dira azkeneko urteotan, esate baterako eremu ez euskalduna delako horretan dereduko lerroak sare publikoan ere irekiz, baina edozein kasutan oraindik ere resistentzia handiak daude euskaraz ikasi ahal izateko, lerro berriak irekitzeko eta benetan familien eta aurren hizkuntza eskubideak bermatzeko. Horrez gain, agerikoa da, Nafarroako ikasleen ehuneko handi bat, 60%ak G ereduan ikasten duela, eta beraz ez daukala eskubidea bermatuta, ez da hizkuntza propioa den euskaraz asignatura bakar bat emateko. Beraz, batzuek inposiziotzat jotzen duten hori, ez da gauza bera matematiken kasuan edo inglesaren kasuan. Eta gure ustez, hizkuntza eskubide horiek bermatze aldera, ezagutza minimo hori bermatu beharko litzateke. Gutxienez, G eredua desagertarazita. Eta horretarako borondaterik ez dugu ikusten gobernuaren aldetik. Agerikoa da, 0-3 zikloan eta lanbide heziketan ez dagoela bermatuta eskaintzari erantzutea. Hezkuntza ziklotzat hartzen baldin badugu 0-3ak, beste edozein ziklotan bezala, aukera izan beharko lukete familia guztiek hizkuntza eredua edo hizkuntza modalitatea 0-3aren kasuan hautatu ahal izateko. Horretan bide luze bat badaukagu, ikusi besterik ez dago Iruñeko udalak, ingelesa kostala kosta sartzearekin batera, planteatzen duten esperimentu hori, hainbat aurreskoletan, eta hezkuntzan oro har ingelesa erabili izan den moduan euskarari traba jartzeko eta euskarari ateak jartzeko, hori ere aurrezkuntzan ikusten ari gara. Eta gauza bera lanbide heziketan, orain ziklo berriak jartzearekin, orain elebiduntzat jotzen dena da, ingelesa ere sartzea. Eta lanbide heziketan aspaldiko partez agerian gelditzen ari dela euskerazko eskaintza ez dela nahikoa. Eta sakanan esate baterako horre bidea gelditzen da egiteko. Beraz, jarraitu beharko da bai instituzioetatik eta bai eskualdetatik eta beste eragile batzuen aldetik presioa egiten. Azkenean aukera berdintasuna ere badelako euskaraz ikasi ahal izatea derrigorrezkoa ez den hizkuntza edo hezkuntza ziklo eta lanbide heziketan. Mendigorriakoa segurazki adibide paradigmatikoena dugu azkeneko urteotan euskaraz ikasteko eskubidearen defentsan izan duguna, ezta? Simplifikatzea baino borondate politikoa behar da. Guk badaukagu konbentzimendua eta azaldu genuen eta azaldu genion hezkuntza departamentuari ere eskola mapa aldatu gabe posible ez dela Mendigorriko familiei euskaraz ikasteko eskubidea bermatzea. Eta departamentuak ez zuen horrela ikusi, gure ustez ez da simplifikazio beharra soilik, baizik eta benetan borondate politikorik etzelako izan. Beraz, esate baterako Castejonen, bai ingelesezko programatik ateratzeko kristoren zailtasunak jarrita, kriston erresistentziak jarrita, hori ekidin nahi izan dute, eta Mendigorriko kasuan kontrakoa da, D ereduko lerroa irekitzeko, Via Crucis bat planteatu dute, eta beraz, familientzako kostu gehigarria dauka, baita emozionalki ere, beraz, gure uste simplifikazioa borondatearekin dago lotuta. Bermatzen baldin bada, eskaera dagoela, legeak babesten ditu familia horiek, eta beraz, borondate politikoa, besterik ez da behar. Pasaden astean ezagutu genuen Auzitegi Konstituzionalaren epaia, Nafarroan orain dela 2 urte onartu genuen
polizia biktimen edo estatu indarkeriaren biktimen legeari bide emanez. 2015-etik ari gara saiakera horietan, trabak izugarriak izan dira, eskuineko sektore politiko, mediatiko eta polizialen aldetik, azkenik lortu da bigarren lege hau indarrean jartzea, eta beraz, orain tokatzen dena da, Nafar gobernuak lege hori garatzea, eta biktima hauek ere, bigarren mailako biktimak diren horiek errekonozitzea eta erreparatzea, eta horretarako prozedura guztia martxan jartzea. Badago eta legeak aurreikusten du batzorde bat osatzea, horrek izan behar du lehenengo urratsa, badakigu legea hankamotza dela alde guztietatik, ez duelako bermatzen egiarako eskubidea, hori auzitegi konstituzionalak garbi utzi zuen aurreko epai batean, eta beraz, plano simbolikora mugatuko da ia. Edozein kasutan, gure ustez aukera eman behar du azalerazteko, herri honetan ere egon den indarkeria eta ehundaka herritarrek pairatu dutena, azalerazteko torturaren dimensioa zein izan den, eta prozedura hoien bidez, aitortza eta reparazioan aurrera egiteko. Zoritzarrez eta tamalez, eta urteak eman ditugulako errealidade erdi artifizial honetan, batzutan ez datoz bat eskaintza eta eskaera, batzutan baino gehiago askotan. Diot, zonifikazioak mina handia egin dio gure hizkuntzari, horrekin konbentzituta gaude, gero abain, eta seguru aski gai honi heldu behar badiogu, heldu beharko genioke beti ere aurretik, aldaz aurretik esan da, behar beharrezkoa dela, behingoz dakagun euskararen legea aldatzea. Baina badakigu, eta hori argi dakagu baita pasaden legealdian ere bai, ez dagoela hori egin ahal izateko behar bezain besteko gehiengo politikorik. Hori lortzen ez dugun bitartean, dakaguna da, eta horren arabera denok badakigu eskualde ezberdinen araberako eskubideak egin direla urteetan banatu, komunidade honetan. Hala ere, 2015 geroztik, hezkuntzari dagokionez, ez omen dago zonifikaziorik, diot ez omen, ze oraindik ere gainditzea mugak hezkuntzan batzutan oso kostosoa da eta ahalegin handiak egin behar dira. Ikusi dugu, legealdi honetan zer gertatu den Mendigorriarekin. Departamentutik saiatu ziren asaltzen, Mendigorria izan zela bere garaian erreferentziazko zentro bat D eredurako, eta aurrekoan, aurreko legealdian aldatu egin zela hori, orain berriz izateko, ezta? Bueno, hori gezurrutza da, erreferentziazko zentroa izan zen. Mendigorria oraindik ere eskualde ez euskaldunean zegoenean izan ere behin pasa eta gero eskualde mizora ulertzen baitugu guk eta legeak hala dio, ez dagoela horretan zertan eduki beharrik erreferentziazko zentrorik eta bar. Egia da eskualde ez euskaldunean gustatuko litzaiguken eskaera baino gutxiago badagoela egun. Eta horrek seguru aski baditu bere arrazoiak, eta hoietan sakondu beharko genuke, hoiek ongi aztertu eta hoiek pairatzen edo gainditzen, saiatu beharko genuke ere bai. Uste dugu hor aurretik badugula lan handia egiteko, eta eskualde horretan bereziki badirela hainbat oztopo oraindik gainditzeke. Beste hainbat tokitan, hezkuntzan eta hezkuntzari dagokionez, eskaera eta eskaintza nahiko parekatuak daude lehen hezkuntzari dagokionez, baina aurre hezkuntzan esaterako ari gara ikusten ere zer gertatu den 0-3ko aurrekin hemen Iruñean eta agerikoa denez ez datoz bat. Orduan, bidea luzea esan bezala, eskualde linguistikoak direla eta, banaketa artifizial hori dela eta bestetikan ere bai, egun Nafarroan, pendiente daukagun beste asignatura bat dela, unibertsitatea pasatu behar diren horretan, euskaraz ikasi duten ikasle guztiek dutela behar bezalako harrerarik horretan, eta ez dagoela nahikoa titulaziorik euskaraz egia esan bakar bat dago. Zalantzik gabe, baztertzen dela. Karo, aitzakia bada, edo orain arte izan da, eta bada, ze hori errealitatea da, ez dela derrigorrezko hezkuntza.
Horrek ez du laguntzen horretan aurrera egiten, eta gutxieneko bermeak ematen ikaslegoari eta euren familiai, ez da. Orduan 0-3an aurrera egin behar dela, ez bakarrik gratuidadean edo tarifen ez dakit desagerrarazte horretan, baizik eta merketze horretan, guk beti esan dugu gratuidadea bai, baina batera ezinbestekoa dela unibertsalidadea. Hau da, denek, edo behintzat nahi duten guztiek izan dezatela plaza bat, eta nola ez, plaza hori izan dezatela nahi duten hizkuntzatan, hizkuntza propioen artean, bidago komunidade honetan, naizta bat ofiziala den lurralde osoan eta bestea bakarrik zati batean, aukera izatea, hori, aukeratzeko plaza, nahi den eskolatan eta jakina nahi den hizkuntzatan. Hori, egiteke eta horretan saiatzen ari gara egunez egun eta aurrera pauso importanteak ari dira ematen azken urte hauetan, baina txikiak eta norabide honean bai, baina oraindik ere urriak. Bestetik, lanbide heziketan, hartzen baditugu datuak eta ikusten baldin badugu historikoa eta horren errepasoa egiten badugu, ikusiko dugu azken urte hauetan handitu egin dela euskarazko eskaintza. Baina hori tendentzia izaten hasi zen hori berriz ere eginda bertan gelditu eta eginda tendentzia nolabait ere hautsi. Hortaz horrek ez du laguntzen, esan dugun bezala, hezkuntza derrigorrezko hezkuntzatik irteten diren ikasle euskaldun horiek guztiek ez baitute gainontzekoek bezainbesteko aukerari gero eta ezin diote jarraipenik eman bere ikasketei nahi duten hizkuntzan, bere hizkuntza propioa den euskaran, ezta? Orduan, importantea da horretan ere aurrera egitea, mantentzea dauden graduak euskaraz eta gradu berriak eskaintzea euskaraz. Aldelik, gure territorian barna, ez bakarrik Iruñen, baizik eta ongi banatzea mapan ere bai, eta aukera izan dezatela beste eskualde batzuetan bizi diren ikasle euskaldun horiek ere egiteko euren ikasketak lanbide heziketan euskaraz ere bai. Beste erronka bat aurretik dakaguna. Behin baino gehiagotan, zoritzarrez aukera izan dugu Mendigorriaz aritzeko eta ez Mendigorriaz, baizik eta eskola mapa aldatu behar izan ez gero, ura aldatzeko eman beharreko pauso ez aritu gara, maiz azken hilabeteotan eta legealdi honetan osoan zehar parlamentu honetan. Guk defendatu izan dugu eta konbentzituta gaude horrekin, argi dago zein izan zen, mapa berritze horretan, emandako pausoetan lehena izan zen, arindu nahi izatea eta erraztu nahi izatea Mendigorrian bezala eman behar izan den aldaketa horiek, ez? Orduan ez dugu lertzen nola sortu zen testu berri horretan, jaso bazen egiten ari zela berritze bat errazte aldera, burokrazia guztia egokitu alizateko errealidadea gure komunidadean, hezkuntza komunidadean dauden eskaeretara, nola egin ahal den testu horrekin berarekin horrelako interpretazio nahasia eta gaiztoa. Inork hartzen baldin badu legea ikusiko du dekretoa nola jasotzen den bertan testuan egin dela arindu nahian burokrazia hori. Eta orain arte, edo hobesan da, 19 arte, beharrezkoa bazen, edozein aldaketa, Mendigorrian egin behar izan den aldaketa, egin ahal izateko beharrezkoa bazen, espediente oso bat egin, eta gobernu saio batera eraman, dekretu aldaketaren bidez, egiten zena zen, proposatzea egin zezala, asko zen modu errezago batean, eta egin dezala, kontseilariak foru agindu baten bidez. Nahi izatera, eta hor dago koska, borondatean edo borondate faltan, nahi izatera erreza da egin beharreko ibilbidea. Hortaz, beraien edo departamentutik kontatu diguten interpretazio nahasi horretan, ez dugu sartu nahi eta ez ginateke sartu behar.
izan ere, nahiko aitzaki hutsa iruditzen bazaigu. Hezkuntzarekin jarraituta ere bai, eta ez dauka harremanik edo bai, ikusten ari gara egun hauetan, orain egun gutxi ikusi genuen nola ari zen aldatzen garraio mapa edo garraioen ruten diseinua, ezta? Hori dela eta, edo hori aitzaki hartuta, beste behin ere ikusi dugu nola saiatu diren departamentutik euren aldaketak ezartzen murrizte aldera egun arte, hainbat ikaslek disfrutatzen dituzten zerbitzuak. Murrizketa horiek salatu egin ditugu, esaterako pasaden astean ikusi genuen nolatan saiatu ziren kentzen Uhartetik Atarrabiarako autobus ruta, joan ahal izateko Uhartetik Atarrabiako institutura. Kasu horretan, zorionez, salaketa egin eta egun gutxira departamentuak onartu zuen, akats bat izan zela, eta ez zutela ruta hori aldatuko, eta ez zela asmoa hori hasierakoa, baizik eta akatsa nunbait izan dela. Onartuko dugu bersio hori, ontzat emango dugu eta eskatu dugu horrelako akatzik ez egotea gehiago. Baina badakigu, datorren diseinu berri horretan aldaketak egongo direla, naiz eta oraindik ez dakigun zehazki zeintzuk izango diren, ez dakit akatz gehiago egongo ote den, edo sorpresa gehiago izango ote ditugun, ikusi beharko dugu. Edo nola, ikusi duguna da beste sorpresa bat izan dugula aste honetan, irakurtzean nolatan ikaslegoaren admisio legedi berrian, desagertu den orain arte komunitate honetan, azkenengo 7 edo 8 urtetan, indarrean egon den neurri bat, eta bazen puntuazio berezia jorratzea Pirineotik etortzen ziren ikasleekin. Hoiei uzten zitzaien padroia edo erroldatuak egonen balira bezala markatzea ze helbidea zentroaren helbidea bera. Hortaz lortzen zuten, baremo horretan lortzen altziren puntu gehien 4 puntu zirela, ezta? Hori aldatu dute egun batetik bestera, eta ez bakarrik Pirineo aldeko ikasle guztien kalterako, baizik eta ere bai, esaterako, orain arte Tafaiatik Iruñera etorri behar zuten ikasle zenbaitentzako, hau da, Tafaian euskaraz ikasten ari ziren ikasleentzako batxilergoa egitera, Iruñera etorri behar zuten ikasle horientzako guztientzako, ere bai, kaltegarria sortatu da neurri hau. Egun hauetan ikusi ditu gurasoak salatzen, egoera hau, eta guk bat egin nahi dugu salaketa horrekin. Ari gara hizketan departamentuarekin, gaur bertan daukat eskatuanik bilera bat hezkuntza zuzendari nagusiarekin argitzen ote diguten zer dela eta beste behin ikusi dugu aldaketa bat aldez aurretik landu egin ez dena, abisatu egin ez dena, eta esankik ez bururik ez duena, eta hau konpontzeko edo hau saiesteko zein den departamentuak proposatzen duen neurria, berriz ezarriko ote duen baremo hori, edo zer egingo duen ikaslego honekin izan ere, beste behin emaitzan, eta honek bai badu harremana hasieran hitz egiten genuenarekin, kaltetuak sortatu diren ikasleak D ereduko ikasleak baitira. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko inork entzuten ez gaituenaren kantuaren bideokliparekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Iragan
idatzita ere, lerro hauetan ez dut topatzen, arnasik ez. Berandu denean, damuak baliote duen, galdetu zenidan. Ta nik erantzun duguna ez estimatzeak, galtzean dakar hitzak paper solte baten idatzita ere, lerro hauetan ez dut topatzen, arnasik ez. Ta orain ezin gelditu oldea, zertan gelditu diren hutsuneak. Ta orain ezin gelditu oldea, zertan gelditu diren hutsuneak. Kantatuko dugu inork entzuten ez, gaituenean. Kantatuko dugu inork entzuten ez, Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.